Joder, justeko ze momentu hori ze importantia dan, neue, bueno, kartzelara sartzeko momentuan ni bikoiztuta ninguen. Gure erreba da berdina atxilotutako beste emakumeetekin da. Ezako gabe hori izan zen, oso osoa. Ze azkenien sartu, bueno, ez dakit ez pizkat ez dakizu, ez nuka uste zaren zela gauzten zen ez dakizar, da, opasago ez zetia, ez beste kide batekin, berdinetik datorrela edo, jo, eta horre, arekin gaua pasau alizati hau goxo esaltatuta, jo. Ez horrek, hor, kriston bali da, horrek bai emotu ditula, kriston bali, bai jarra edo, bueno, ez dakit, babisa edo ez dakitzen, ez?